Ez mezanik ere, Antxon bezala esan beharko dizuet, lehenengo aldia dela horrelako egoera batean aurkitzen naizela, eta ez dakitalako arnasketa sakon batzuk egin behar izan ditut. Honea etorri baino lehenago eta imaginatu dut 10-11 urteko neska mutila zeatela danak, urte mordo bat kendu dizkizuet, baina horrek konfiantza pixka bat emango dit hasteko. Ia galdera, normalkuntzakoek proposatu zidatenean hemen zertxo bait esatea, egin zidaten galdera da, hain zuzen ere hor ikusten dizuten lehenengoa, lagundu aldizagukete baliabide digitalek gure ikastetxetan euskera sustatzen, eta, zalantzari gabe erantzuna da baietz. Baina galdera izan balitz, lehengoan komentatzen lagun batzukin esaten zidaten, baina galdera hori ia erretorikoa da, jakina baietz. Baina nik badakit nondikan sortzen den, ez da, galdera hori da, beste zalantza badaukagu, laguntzen aldigute baliabide digitalek orain gure ikastetxetan euskera sustatzen. Eta nik hor ditut, zalantzak edo zailtasunez laguntzen digute, ez da. Bidea egiteko dago, eta badakigu, hasiera honetan, ikusiko dugun bezala, gauzak etorri diran bezala, zenbait momentutan ez degula bermatuta ikusten hori, ez. Aurrekoan Pablok esaten zuen, edo esan du momentu batean, gela barruan, ikasgela barruan, nola bait esan dezakegula, eskolak bai bermatu egiten duela euskararen erabilera, baina egia da honek, orain egoera berri honek ere ekartzen dizkigu beste ezaugarri batzuk. Zer daukagu orain? Azkar, orain momentu honetan ikasgeletan, eskoletan, tresna digital asko eskura. Ordenagailuak, badakizu iristen ari zaizkigula, 5. eta 6. mailako iritsi zaizkigu dagoeneko. Horrekin batera ere badaude beste tresna batzuk, hortxe ditugu bideokamarak, argazki kamarak, horiek ere erabilitzakegunak, eta gutxi falta da DBH-era ere lehenengo mailetara iristeko halako tresna mordo bat, ezta? Beraz, tresnak baditugu. Gero daukagu ere bai, irakasle prestakuntza emateko prozesu bat hasita. Eta horrekin batera, badago urte askoko eskarmentua ordenagailuen erabileran, baina gutxi web 2.0. Aldiberean ere dago irakasle multzo bat ilusionatuta eta urratsak ematen hasi dana. Intzindari batzuk daude. Eta gero baditugu ere eskola 2.0 eta agrega webguneak prestakuntza, lankidetza proiektuen berri eta baliabideekin. Hau da momentu honetan daukaguna, agian gauzaren bat ahaztu dezaket, ere pixka bat kontuan eduki behar dut, ni eskolan nabilela lanean, orduan agian dana beste guztia ez detela kontrolatzen. Baina zer ez daukagu, zer falta? Eskoletan azpiegitura egokiak, orduan batzutan horrek sortzen du frustrazioa. Ez daukagu ere irakasle nahikoa behar adina ezagutzarekin. Web 2.0 eskaintzen digunaren konfiantza ere pixka bat falta zaigu. Ez daukagu irakasle ikate masa kritikoa eta baliabide didaktiko nahikoak euskeraz. Hori askotan, denoi gertatzen zaigu, ez da? Baina irakasleok hasten geranean, zer egingo dugu orain iritsi zaigun honekin guztiarekin, lehenengo gauza nahi duguna da bilatu ia zerbait, ia gauzak egina dauden, ia material batzuk ditugun erabiltzeko, eta orduan hortik eta hemendik ibiltzen gera bilatzen, baina asko falta da oraindik. Orduan beste gauza bat ere ez daukaguna, eta lotzen da aurreko hizlariek esan dutenarekin, euskararen presentzia bermatuta sarean. Eta zer gertatzen da? Orain arte nola bait, esan dezagun hori batez ere, ereduko eskoletan bermatuta zegoena, ez da? Eskolak zituen proiektuekin eta testu liburuekin, bakoitzak egiten du bere aukera, eta irakasleekin, orain arte, euskara esan dezakegu, bermatuta zegoela ikastetxean. Eta orain dela urte batzuk, orain datorkigunarekin,
Ze gertatzen da, ezta? Web 2.0ko lehioa zabaltzean. Nik imaginatzen dut ez, horrelako egoera bat, ez? Halako batean irikitzen duzu gela beste mundu batera eta erderak sartzen dira, erresago sartzen dira, tsunami bat bezala. Ez da, hola batean datorrena, baina olatu bat dator, eta konturatzen gera, hortxe daukaguna, guk egindako guztia, egindako proiektuak, eta hortxe ditugula, baina badator, atea zabaltzerakoan, edo lehioa zabaltzerakoan badator beste zerbait ere, orain arte gelan hain errez sartzen ezana. Orduan, nik zer egin ez, pensatu hortxe ibiltzen gera, gogoeta egiten, eta orduan lehenengo abiapuntua da, zer egin pentsatu baino lehenago, da baliabide digitalak bereziki aproposak dirala euskera sustatzeko. Bereziki aproposak dira nire ustez, eta askoren ustez ere, hizkuntzak sustatzeko. Hizkuntzaren erabilera, hizkuntza, espresioa, beraz, horregatik ere euskararen erabilera eta euskararen garapena eta sustatzeko ere aproposak dira. Zergatik, erakargarriak direlako, lehenengo gauza ez, guretzako erakargarriak dira, baina baita ere ikasleentzat. Orduan motibagarria da, erakargarria da materiala. Aproposak dira ere malguak direlako. Horrek zen nahi du, hor daude tresna asko, pixkanaka juten geranak ezagutzen, eta hor bloga ditugu, edo wikiak ditugu, edo era horretako gauzak, eta malguak dira. Bakoitzak erabilitzake bere neurrian. Adin askotarako balioko dute. Kontzeptu mapa bat erabili daiteke 3. mailan, eta erabili daiteke baita ere batxilergoko 3. bakoitzak daukan bere zailtasunarekin. Eta gero berriak eta erakargarriak direlako sorkuntza eragile da. Zerbait etortzen zaigunean, pixka bat orain arte sentitu badegu gure jarduna, rutinario dala, eta ikaslek ere horrela sortu dezakete, sentitu dezakete zerbait berria etortzen zaigunean, kaso honetan bezala, leiho hori zabaltzen zaigunean, horrek piztu egiten du gure sorkuntza, gure sormen gogo hori. Ordan, abia puntu horretatik abiatuta, zer egin dezakegu aukerak, ez? Tsunami hori sartzen zaigunean. Ordan, batzutan gertatzen zaigu eta esaten dugu, lehioa ez dugu zabalduko. Eusteko horma jarriko ditugu. Ezin dugu, ezin gera gelditu era hortan, ez? Ezin dugu utzi hori gertatzerik. Baina alferrikakoa da, ze alde batetik guk itxiko bagnitu eskolako hormak, hortarako, ikasleak hor bide horretatik jungo zaizkigu, ez? Nik gogoan dut, dela, ez dakit, hilabete batzuk Twitterren salseatzen da ibili nintzanean, da hasi nintzanean, halako batean topoen nula nire ikasle ohi baten tweetak, 2 urte edorrela eskolati pasa ondoren, da oain ja, 2. hezkuntzan zegoen, eta berazan, euskalduna, euskeran errez mugitzen zana, bere esparrua ere, bere kuadrilla, eta tuit guztia gaztelaniaz. Eta hori da, arek deskubrituko zuen mundu hori, segurazko, logiko, ez du deskubritu eskolaren bitartez, eta ordan beste mundu horretan ikusi du atea irikita hortara, eta ze gertatuko zen horrela izan beharrean hori eskolan aurkeztu izan bagenio. Nik ez dut esaten Twitterra aurkeztu behar diogunik, baina eskolan aurkezten diegunean, normalean aurkezten dugu ja, iragazki filtro hori eginda, ez? Pasa dugu, eta ikusi dugu zer dan egoki, eta euskera ere hortxe dago. Eta askotan haiek bakarrik deskubritzen dutenean, deskubritzen dute batez ere gaztelania edo inglesa izan daiteke edo frantsesa ere zenbait kasutan, ez? Orduan, lehioa ez zabaltzearena ez da egokia. Lehioa zabaldu kosta da, beste batzuk ikusten dutena, berdin du, sartuko gera, murgilduko gera, nola gauza da modernidade honetan sartu behar dugu, eta faktura gelditzen bada ere berdin zaigu. Eta hori ere arriskutsua da, ez? Nik uste sartu behar dela, baina sartu behar dugu neurtzen eta lan bat eginda, ez? Orduan, nik pentsatzen dut egokia dela egitea denen eragile guztien jarduna edo egin beharra izatea 3 mugimendutan. Bilatu, sortu eta hedatu. Eta oraintxe bertan egin dut hor kuadro bat, justo PowerPoint batean inoiz jarri behar ez den horietakoa, danak letraz beteta,
Baina, bueno, egin olaxe jarri dut, azpimarratuta, ez? Eragile bakoitzak zer egin beharko luken, nire ustea palean. Hor irakasleak, kate arduradunak, aholkulariak jartze detenean, berritzegunetakoak, eta normalkuntzakoak, eta hezkuntza sailak. Denak, nik uste eragile guztien lana bada mundu honetan behintzat bilatu dagoena, sortu aldegun txiki hori, eta edatu. Eta irakaslei begira, nik uste hori egiten dela, ez da? Beharrak eraginda ere, bilatu egiten dugu. Sortu egiten dira, batzutan gauza eder batzu, beste batzutan gauza oso xumeak, baina ederrak baita ere. Baina batzutan asko kostatzen zaigu edatzea. Nik uste hortan izan behar gara lotxagabe. Irutze zaigu gukein dugun hori gauza oso xumea dela, agian beste edon hori ez zaiola interesatuko eta hori ez da horrela. Egiten dugun guztian, nik uste egin beharra hori edo zeregin hori badegula, ez? Obligazioa balitz bezala. Egiten duguna edatu, jarri, argitaratu, lotxagabe. Ikate arduradunek ere, bestein beste, baina, haiek, azpimarratu egingo nuke, softwarea, aplikazioak, programak, materialak euskeraz, euskarriak euskeraz. Aholkulariekin ere, sortzea, ez, tutorialak, egiten dituzten laguntzak, sortzen dituzten saiteak, eta hortan mimatzea euskerarena. Askotan euskarriak gaztelaniaz egoten dira, adibidez Googleetik blogerren edo sartzen bagera, zenbait gauza hortxe aldatu ezinak dira, baina badaude detaile txikiak, horietan eragiten badegu azkenean ikusten dena dela euskera, eta ez sartu eta erderak. Normalkuntzakoak, nik uste beti hor ibiliziaten bezala, eta nik pixkat hortan esperientzia gutxi daukat, gure eskolan normalkuntzako proiektorik ez dagoelako, baina ikusten ari naizenagatik doitu. Proporzio oso diferentea da. Erdera esaten ari naizenean, inglesari hor dago, eta beste hizkuntzak hor daudelako, baina eredua kontuan nik uste ikaslei aurkeztu beharko genien proporzioa izan beharko litzake horrelakoa, ez? Eredu batean dagoen hizkuntzen arteko proporzio hori. Hor, 72, 28 gutxi gora bera matematikan arituta. Eta hezkuntza sailak horrek ere baditu, bilatu, sortu eta edatu. Hezkuntza saila, edo hezkuntza sistema denok era, baina hezkuntza saila bere daukan ardurarekin, aplikazio didaktikoak eta material didaktikok euskeraz horren beharra daukagu, eta nik uste hori egin behar dugula exigitu. Exigitu, bilatuta exigitu, bilatuta exigitu eta bilatuta exigitu, hortan pixka bat ere lotxagabe izan behar gara. Nondik hasi, ez? Horrelako gauzak, badakigu poliki-poliki hasi beharrekoak direla. Eta, ematen du evidentea dela, ez nukelarik esan behar, baina nondik hasi ordenagailuak euskeraz. Sistema eragileak, ofiziak, aplikazioak berez, lehenetxitako hizkuntza izatea euskera, ez? Sartzen zea eta lehenengo aldiz ikusten badezu hor eskritorio, hortik aurrera eskritorio izango da, baina hor jartzen badu mai gaina, hori hortxe gelditzen zaizu, ganbaran eta mai gaina izango da, eta azkenean hitzak ere hortxe, ez? Sustatu egiten zaizkigu. Euskeraren erabilera badirudi propaganda egiten ari naizela, baina Firefox, ez dakit, iruditzen zait daukala tresna bat, hain da ederra, Euskal Bar, horriztegi guztiekin, hain txukun erabiltzeko, eta nik proposatzen dut adibidez, beste urrats bat hori izatea, ez? Xuxen instalatuta, internet bilatzailea euskeraz lehenetsita, arbela digitalaren softwarea baita ere euskeraz, nik uste dut adibidez hemen normalkuntzakoak zaudet eta bada gauza, ez? Hori kontuan izateko gero ikate arduradunekin martxan jartzen dituzunean proiektuak eta horrelako gauzak bermatuta egotea eskoletan, ez? Datozkigun ordenadoreak, ordenagailu txikiak, eramagarri horiek eta guain 6. lehenengo mailara ere etorriko direnak, horiek danak euskeraz daude, orduan, lan hori egina dago, baina aparte dago askoz ere ordenagailu gehiago ere eskoletan, da orduan horietan ere lan hori egin behar dugu. Eta giltzak,
ez dakit, okurritu zait baita ere gogoan izatea pixka bat, ze izan daiteken, ze klabe giltzak edo gakuak euki beharko ditugu kontuan, ez? Irutzen zaigunean, dana izango dela oso komplikatua, edo ez girala itxiko, edo tsunami horrek alako batean zanpatu egingo gaitula. Gogoratu edo ze izan daiteken giltzak edo gakuak. IKTak sortzeko erabili. Besterik ez daukagun bitartean eta materiala badaude, ez da? Material batzuk, baina ikusten badugu horrekin ere horrek ez duela bermatzen gure proiektu guztietan eta uztartzea guk erabili sortzeko, ez? Eta hor urratsak dagoeneko emanda hasita daude eta zenbaitek hori egiten du, ez? Erabili bideokamera edo bideo jetxi ahotsak kendu eta gero euskeratu eta orduan hortan hizkuntza ere lantzeko edo beste gauza mordo bat egiten, baina guk hori ere hartu behar dugu, ez? Hortarako erabili. Gero programazio osoaren zama kendu. Horrek balio du gauza guztitarako, eta askotan bada gauza bat, kezka handia egiten diguna, ez? Dana osatu behar ditugu, eduki guztiak eman behar ditugu, eta orduan horrek arazoak ekartzen dizkigu, eta baita ere kasu honetan arazoak ekartzen dizkigu sortzeko lan horretan aritzeko. Gero etortzen zaigun berria ezagutzeko denbora hartzea. Etortzen zaigu berri asko, baina tartean ben denbora hartu behar dugu horretarako, egia da, gelara eramaten badugu aurretikan ezagutzen ez deguna, edo entzun degulako, edo irutze zaigulako, edo lehenengo ikuspegian ikusi degulako interesantean ikuste denbora bat hartu behar degula hori ezagutzeko eta gelara eraman baino lehenago. Gero aukeratu. Dena ezin da. Halako presak eta ansidadeak sartzen zaizkigunean, irutzen zaigu iritsi behar degula gauza guztitara, eta orduan egin behar dut blog bat, eta egin behar dut wiki bat, eta orduan eskolako webgunea ere antolatu behar dut, eta beste. Orduan nik uste bakoitzak badakiela zertan da nona, eta ondo moldatzen banaiz halako esparruetan, blog bat egingo eta hortara dedikatuko naiz. Gehiegitara iritsi nahi izatea, normalean ez dugu ekartzen bide egokiena. Eta gero ez ahaztu ere web 2.0 sortzeko, argitaratzeko eta komunikatzeko dela. Hain zuzen ere hortan datza aldea, ez da? Lehen saretik etortzen zitzaiguna zan jasotzeko. Eta orain gu izan gaitezke protagonista. Hain zuzen ere hori da web 2.0, gu izatea protagonista, gu jartzea, gu edatzea. Eta lehen esan deten bezala lotsagabe. Egia da kalitatearena importantea dela, baina nik uste kalitatea gauza xume horietan errez eman dezakegula eskolan gauden guztiok. Eta horrekin nik uste dut beste gauza bat ere oain ari gara pentsatzen edo ikusten degula krisia datorkegula eta gauzak normalean baliabidek murriztu egiten zaizkigu, ez da horrelako egoeretan, baina aldi berean ere krisi garaietan eta krisi holako makrok kolapso behintzat ez balima dute ekartzen, abagune ezin hobeak dira sormena eta egin behar ditugun edo aurrera eman ditzakegun zenbait gauzak asmatzeko, ez? Eta horrela bukatu nahi dut, esanaz ia izan dedila.